Hogeita bederatzi herrialde, 1500 erakusle, honekin 32 edizio eta 1000 bisitari. Orratx 2024ko makina erremintaren biurtekoaren laburpena zenbakitan. Teknopolisek ezin zuen utxik egin euskal industrian pisu handia duen sektore honen erakusketa nagusian, eta hemen gaude. Material berriak, robotika, digitalizazioa, adimen artifiziala, nola ez, asko dago ikusteko, beraz, denborarik galdu gabe, has gaitezen. Lehenengo galdera erraz-erraza. Zertarako biltzen zarete hemen makina erremintako enpresa, agente, ekintzaile, bultzatzaile guztiak? Bueno, bazkenean hau erakusketa azoka bada, ez? Eta nahi deguna da erakutsi makina erremintan nola eraldatu den eta nola garatu den, ez? Hemen ez dugu bakarrikan makina erremintan ikusiko, baizik eta baita ere fabrika batean aurkituko ditugun teknologia guztiak, ez? Adibidez? Adibidez, robotak, digitalizaziorako teknologiak, fabrikazio gehigarriko makinak, eta bueno, eta nola ez, protagonistak, feriako protagonistak, makina handiak, ez? Makina erramienta handiak, tornuak, fresadorak eta bar. Oie, guztiak, betiko makinak esango dugu, ez da? Bueno, ez hain betikoak, ez? Asko aldatu dira azkenako urteetan. Eta zer egiten da hemen? Kontaktuak, txartelak eman, negozioak sortzen dira hemendik. Bai, a ber, olako makina handi bat ez da egun batetik bestera saltzen den produktu bat, ez? Hemen egiten direna da kontaktuak, bezeroekin, betiko bezeroekin ere bai, konfiantza hori sortu, ez? Azkenean ikuste ezaten nola zoazen egunero hobetzen eta teknologia barneratzen. Begiratzen egoten zarete kompetentziak zer egiten duen, horretarako ere bai, behar bada. Bueno, hori ere bai, baina hau gure feria da eta hemen azkenean gatoz gure jantzio berenak erakustea eta makina erramienta bere produkzioaren 85%a atzerrian saltzen du, orduan bai globalki konpetitzen dugu eta noski egunero ibili bertzea begiratzen besteak ze egiten duten eta merkatuak eskatzen duenari batez ere erantzuna ematen. Ona nola iritsi garen jakiteko bidea non hasi zen jakin behar da eta abia puntu hori ezagutzeko zer hobea Elgoibarko makina erremintaren museoa bisitatzea baino. Kaixo Rafa. Egunon, ongi etorri. Oso museo politia duzu, ikaragarri gustatu zait, lehenengo inpresioa gutxienez. Bai, eta bada hori baino gehiago, guain estatikoan dugu, baino ikusi guzu museo biziek dala. Zer esan nahi du museo bizia izateak? Bueno, makina guztiak martxan ditugula eta horiek jartzeko prozesua simplea da. Eta hor, zerk mugitzen du, nondik dator energia? Bueno, motor honek emango jo energia, korrea eta polea sistema baten bitartez, eta hor goitik, hor dagoen transmisio, makina guztiak martxan. Makina guztioiei, eta makina guztiak, eta bakoitzak berean. Alegia, ja, enbragatu edo desenbragatu inditezke. Enbragatu eta desenbragatu, zer, martxan. Bueno, transmisioa gelditu, edo martxan garri, amaiketakoa, hartzea joateko, ala, makina, eta makina hau berez, torno paralelo bat da. Torno paralelo, eskuzkoa, lana, eskuz egin aldatzeko. Txirbila,
moduko makina herramientak dira. Zepatzeko, materialak kentzeko. Materialak kentzen diote. Honek egiten duena da, kendu material hori pieza sortzeko. Eta fresa esaten dugunean hemen marrubia ez da, baizik eta horako edo alako herramienta. Hau da fresatzeko makina. Beste bat. Asmatu dut. Bai. Eta zer egiten du honek? Bueno, honekin godio landu nahi diogun piezari berriro ere materiala kendu, engranje bat egiten ari da eta egingo du hori, eman diogun o eman nahi diogun forma engranjea bihurtu dute. Azkenean garai batean ez zegoen ez ordenagailurik ez adimen artifizialik. Baina burua erabiltzen ondo zekiten, ez da? Buruan argitasuna, eta nubait lagungarri ziren manualak, edo eskuliburuak, kontuak. Beti aldarrikatu izan dute, makina herramientaren museoa badela, nubait gizakiaren asmamenaren museoa. Hala deitu beharko genuke. Ahí está. Eta hau ja pixkat modernoxeagoa, esango dugu, ez da? Hau da? Hau da, kontrol numeriko bat. Eta lehenetarikoa, hemen Euskal Herrian indakoa, Fagorren indakoa. Museo pieza bihurtu da, ez da? Eta honek egiten du nada, espazioan, isa, igrekoa, zeta, lotuan dugu lehen nahi patzen ari ginen eskuliburuzka horrekin. Hale gila, ze honek emango izkio koordenadak jakin behar ditugu, baino hortxe sartuko ditugu. Nondik atozen jakiteko hona etorri bara, gure ondare industriala hemen dago. Ongi etorria ba. Hala ondo, Rafa, eskerrik asko. Zeuei? Hau gure performance laineko makina bada, makina txikixena gure kasuan. Gama hontan modalitate ezberdinetakoa dauzkogu, baina esango ginuke gure makina txikixenetarikoa dela. Gure makina honek 3 metro terdiko luzera eduki genke, baina bestetan eduki genke 50-60, 5 metroko alturak, portiko formak. Gaurkoan ekarri ditugu bi teknologia desberdin, bat DAS deitzen duena, izango litzakena makinak berak sortutako vibrazioak amortiguatzen ditugu, itxen duguna da irakurri ze vibrazio sortzen gabitzen, eta horren kontrako frekuentziak esartzen dutza gure makinari, vibrazio hori desagertarazteko. Eta fenomeno berdin erabiltzen dugu, baina makina zurruna danean eta pieza kasu desberdin eta oso malgua ganean, orduan itxen duguna da, amortiguadore batzuk jartzen jagu itxatxita, eta horrek generatzen dugu efektu berdina. Vibrazioan kontrako frekuentziak esarriz, pieza lortzen dugu estabilizatzea. Bitasunean lagunduko duela ikan. Hori da, azkenean lortzen duguna da alde batetik, estabilidade bat gure mekanizazioerako, ematen duzkun aukera potentzia ondixauetan lan itxeko, eta akabera hobiagoak lortzeko. Tornurik edo fresatzeko makinarik aurreratuena egin daiteke, baina hauek gabe ez du funtzionatuko. Errangintza barik ez duzu zer egiten. Mekanizotetan, bai tornuen, bai fresadorian erabiltzen direnak, eta gero eta makinak, bai handizenak edo berezienak, eta indar gehiago dakatenak, revoluzio gehiago dakatenak, bai erramientzak bebai, akorde do erabili behar dira horretxek funtzionamentua, eta produzio gehiago ateratzeko. Eta hau da esan duen bezala, beso edo lan egiten duen... Kabezala da, metal gogorra erabiltzen dute, gero tratamentu bereziak erabiltzen dute, honetxek bai titanio do erabiltzeko eta mekanizatzeko, eta gero eta hau aeronautikan erabiltzen direna. Lehen esan duzu 16.000, ez? Bai, revoluzioetara juten dira, bai, bai, bai. Doitasuna da azken belaunaldiko makina herreminten ezaugarrietako bat. Baina zer da doitasun handia? Mikra bat, milimetro baten milaren bat da. Ideia bat egiteko, gizaile batek 70 mikra inguruko lodiera du. Bada mikratan lan egiten du gaur egun makina herremintaren sektoreak. Mundu mikroskopiko horren eskakizunak betetzeko baina, ez da nahikoa doitasun ikaragarria duten makinak garatzea.
Bai, ala, azkenean guk dano baten egiten ditugu, azkenean dira soluzioak, bezeroentzako soluzio konkretuak. Azkenean gure bezeroek pieza konkretu batzuk bukatu behar dituzte gure makinetan. Baina makinoek emaitzak lortzeko, ez da bakarrik makina bera, baizik eta inguruan dauden kondizionanteak eta variablere asko kontrolatu behar ditugu. Kasu honetan makina dagoen pabiloia. Ez da, estreinatu berria duzue, pabilio jau, ze faktoretaz ari gara? Bi azpimarratuko nituzke, ez? Bat da lurzorua bera, eraikina hartzen dugu momentuan, handitu egiten dugu eraikuntza hau, baina lur hau, nolabait esateko, txikle erako lur bat zen, ez? Guk karakterizatu egiten dugu, eta gure makinek behar duten doitasun hortarako lurzoruk zehatz bat behar dugu. Eta hortarako, ez da bakarrik margotu eta politia jarri, baizik eta bera, iru metro bera junginen arroka urkitu arte, eta hortik... Iru metro, eh? Aldatu duzu, gozen goinezen goera. Iru metro beraz, aldatu edo egokitu duzu. Hori da, egokitu ditugu, eta lortu dugu, zehazki, teknikoki, analizi teknikok esan zuten balioien arabera, hori da lortu dugu lurzorua. Hortaz, zoruak zurruna eta egonkorra izan behar du, eta zein da bigarren faktorea, zein du behar den bigarren faktore hori? Temperatura. Temperatura. Bai, temperatura, zenen azkenean dilatazio kontzeptua denok ulertzen dugu, ez? Orduan, makina sistema bat izatean, makina temperaturarekin ere mugitu egiten da, ez? Temperatura aldaketekin mugitu egiten da, eta orduan behar dugu, guk eremu kontrolatu bat izan, nun temperatura horien gradientea gora bera horiek minimizatu egiten ditugun. Hortaz, era bakarra hori lortzeko, da, sistema, klimatizazio sistema bat edukitzea, gure sistema da plus-minus gradu bateko kontrolarekin. Horain adibidez? Momentu honetan 21 gradutan egon goinateke, horrean plus-minus bat gradurekin. Eta urte guztian, temperatura bera egon behar du. Horrela, ez dugu, ekiditzen dugu, bai negua izan, bai udara izan, bai goizeko 8ak izan, bai eguerdiko 3ak izan. Emaitza beti fidagarria eta bera izatea. Eta gero, ez bakarrik hori, baizik eta gure bezeroen etxean, replikatuko dugun operazioa ere berdina izatea, ez? Mundu guztian emaitza berdina eman dezan, makina honek, ez da? Adibidez, makina hau zer da? Artezteko makina vertikal bat, eta kasu honetan, aeronautika sektorera doan makina da. Eta honek bai behar duela zehaztasuna. Bai, egazkinen motoretan badoa, behar, hori da. Ederki, ba, eskerrik asko. Bai, zeuei. Es importante medir, no? Garrantzitsua da neurtzea, ez da? Oso garrantzitsua. Laser baten laguntzaz neurtzen ari den beso robotikoa da, ez da? Auto bateko ate baten estaldura da, eta simulazio software batean iraganaldi batzuk simulatzen ditugu. Ate horren inguruan pasatzen dugu, eta milioika puntu hartzen ditugu. Ordenagailura bidaltzen dugu, txosten automatiko bat ateratzen zaigu, eta pieza hori ondo dagoen esaten digu. Kamerak kokatu egiten gaitu. Robota mugitzen den bakoitzean, ikusten dituzun biribil horiek guztiak detektatzen ditu. Orduan, etengabe ari da ordenagailura bidaltzen posizio aldaketa horiek. Pues son las dianas. Entonces él está mandando constantemente esos cambios de posición al ordenador. Gogoan dut, irude impresioa, bazaket, esperimentu bat edo zenekoa, dagoeneko ez da esperimentu bat, ez da? Fabrikazio pantailara edo pasatu dela esan dezakegu. Hori da, azkenean. Egiza da, gure apustua badarra matzikula urte mordua, fabrikazio gigarrean atzian, eta momentu honetan ja kapaza gara, pieza guztiz funtsezkoak eta funtzionalak fabrikatzeko, apustua izan zen benetako makina erreal bat fabrikatzea. Pieza handiak imprimitzeko da pentsauta, eta egiza da, makina honek badaukala gaitasuna fabrikatzeko metro kubiko baten barruan sartzen den geometria konplexuko pieza ezberdinak, eta funtzionalak. Geometria konplexua esan duzu, ez da? Eta hori da, abantaila nagusietako bat, materialaz gain, ez da? Hori da, material ezberdinetan, baina baita ere geometria konplexua. Gazenaren imprimazio prozesu horrek emoten dutzuna da, askatasuna handia, geometria konplexuak erreplikatzeko fabrikazioan. Europako makina erremintaren elkarteak urtero ematen duen Europako berrikuntzaren sari nagusia jaso du robot honek. Altsasun gaude,
Aldakin enpresa taldearen egoitza nagusiko laborategian. Saritutakoa, zuntzezko piezak mekanizatzean sortzen den hautsa, jasotzen duen buru mekanizatzaile zurgatzaile bat da. Aldakinek, IDEKO Zentro Teknologikoarekin batera, garatu duen berrikuntza bat. Aeronautika, bueno, aerosorgailutan ere bai, eta automozian gero eta gehiago, fibrazko piezak jartzen hasi diala, edo erabiltzen diala. Bale? Eta pieza horiek mekanizatzerako orduan, hautsa sortzen da. Txirbila sortzea aparte, hautsa sortzen da. Eta hauts hori arnaztu daiteken hauts bada, tamainaren gatik. Osasun arazoak ahalik eta gehien saiesteko helburua duen teknologia berri hau, robot batean ezarri eta proba simple bat egingo dugu Aldakineko laborategian. Erreminta berez, hautsa barrualdetik xurgatzen duen buru bat da. Burua robotean jarri ondoren, konpositezko pieza mekanizatzen hasiko da. Lehen saioak xurgatzeko sistema martxan jarrita egingo dira, eta segidakoak xurgatu barik. Ikusten denez, aldea begi utxez antzematen da neurketa beharri gabe. Hala ere, sistema garatzeko egin dituzten saioetan noski jaso dituzte datuak. Eta emaitza harrigarria da. Robota gai delako sortutako hautsaren 98% xurgatzeko. Batez ere egokia da eskuz egiten diren lanetarako. Eskuz erabiltzen dien egiten dira zenean, benetan hor dago arriskua. Zaitxik, hauts hori pertsoniak arnaztu ezakelako. Ze makina hundixa horiek normalen intxita dauz, langilea urruti dauz, eta, bueno, ez dau, hautsa sortzen dan puntutik urbil. Hautsa zurgatzeko sistemaz gainera, bizio artifizialeko sistema bat garatu dugu, IDEKO eta Aldakinen artean, eta honekin robotaren prezizioa hirukoiztu dezakegu. Guzti hau, gainera, kontrol numerikoko sistema batekin kontrolatu daiteke. Ikusmen artifizialeko sistemari esker, robotaren doitasuna plus-minus 0,15 milimetrokoa da. Doitasun hori robot konbentzionalena baino hiru aldiz handiagoa da, eta adibidez, sektore aeroespazialaren tolerantzia baldintza zorrotzak gainditzen ditu. Kontrol numerikoko sistema baten bidez kontrolatzeko aukera izatea ere aurrera pausoa da. Makina erremintaren arloan dabiltzan langileek menperatzen duten teknologia delako. Aldiz, robotikako hizkuntza, programazioa, ez ezagunagoa zaie. Honek balet bat ematen du, ez da? Hau zer dira, robotak? Roboten modukoa dira, azkenean daukagun mover bat daukagu. Da, mover? Mover. Mover. Mugitzen den gaiua da moverra. Eta zer dauzkate, kurpilak edo? Ez daukate gurpilik, egan egiten dute, edo lebitatu egiten dute. Lebitazio magnetikoa. Hori da. Azkenean gu programatez egiten ditugu egin behar duten bidea, da gauza egu guztiak. Eta hau zertarako erabili daiteke, mugimendu libre hau? Mota askotako produktuak mugitzeko. Gustatu zait, orantxe esan duzun esaldi hori. Teknologia erabili, teknologiarekin modu errazago batean erlazionatzeko, ez da? Horixe da egiten duzuna hemen. Bai, hemen egiten duguna da, teknologia ikusiz geroz eta konplexoagoa dela erabiltzea, erabili nahi dugu teknologia errezteko, teknologia horrekin interesenatzeko. Errezago izatea, sistema ezberdinekin komunikatzeko eta zer erresago hitz egitea baino. Quiero que cojas la pieza número 3, la coloques en la posición 3 y después quiero que nos saludes con el brazo derecho durante 25 segundos. Ze modu naturala ez da, robot bali aginduak emateko ez da. Hori da, baina ez robota bakarrikan, guk hemen pentsatzen duguna da, hau demo bezala robotarekin ondo dago, baina zeratik ez, etorkizunean, gure inguruan dagoen aspiradorakin, edo makina batekin, edo ordenagailuarekin zuzenean horrela interazionatzea.
zer dator makina erremintaren munduan, zer ikusiko dugu adibidez bi urte barru? Adibidez, digitalizazio garako teknologiak, egon behar dute beraien fabrika batetan egon behar dute konektatuak beste sistema batzuekin. Lantzen ari gean beste arlo bat, makinak gero eta sustengagarriagoak izatea da, ez? Ekologikoagoak. Energia gutxiago kontsumitu, gutxiago kutsatu. Erronka handia daukagu adibidez adimen artifizialaren teknologia horrekin, ez? Hori txertatu da. Bai, adimen artifizialarekin, etorkizunean makinak kontzientzia moduko bat eukiko dute, ez? Kontzientzia, ez hau pentsatu egingo dute. Bueno, behintzat, erabaki batzuk era autonomoan hartzeko gai izango dira. Bai, bueno, bi urte barru, ikusteko aukera izango dugu hemen, ez da? Bai. Eskerrik asko. Oso ondo, ero arte. Hemen erakusgai izan diren teknologiak eta aurrerapenak ekintzaileen ekimenetik sortu dira, ideiak gauzatzeko gai diren pertsonen bultzadatik. Ekin eta egin ezaugarri hori alegia, ekintzailetza ikasi daiteke, eta hori oso ondo dakite Mondragon Unibertsitatean. Irekin eraikinari azken ukituak falta zaizkio eta uztailean zabalduko ditu ateak. Proiektu industrialak abiatu nahi dituzten ekintzaile gazteak zein jarduera dibertsifikatu nahi duten enpresa kontsolidatuak hartuko ditu. 26.000 metro karratuko pabilioi handi honetan instalatu ahalko dira haien makinekin eta baliabide teknikoez gainera bertako ikertzaileen ezagutza ere izango dute eskura. Bueno, ikusten duguna da, hemen ekintzailetasun industriera bultzatzea zaila dela, batez ere gazteak eta lehenengo esperientzia ekintzaile dutenek zaila izaten dute proiektu industrial potoloa garatzea, inbertsio handiak exigitzen dituelako. Eta horregatik ikusten genuen, ingenieritza eskolatik espazio bat jarri genezakela, espazio industrial bat, alturarekin, zoru bereziarekin dabar, ekintzailetasun industriera bultzatzea. Mondragon Unibertsitateak hamarkadak daramatza ingeniariak trebatzen eta enpresei ezagutza teknologikoaren transferentzia egiten. Orain, inguruko enpresa eta eragileen laguntzarekin, espazio fisiko hau sortu du ekintzaileak, teknologoak eta inbertsoreak elkartuko dituen ekosistema bat eraikiz. Ekosistema horren oinarrian ikasleak daude. Industria sarearen iraupena ziurtatzeko, ezinbestekoa da ekintzailetza teknologikoan trebatutako pertsonak eskuragarri izatea. Horregatik, berariazko formakuntza eskaintzen dute ikasketa fase ezberdinetan. Ekintzailetza teknologikoan guk aldatu ditugu estudio plan guztiak, ikasketa plan guztiak, ikasleek laugarren mailan hartu dezaten ibilbide bat nahi izan ezkero, besteak beste ekintzailetzan izan daitekena. Badakagu adibidez Asier Arostegi kasua, berak ibilbide ekintzailea egin zuen laugarren mailan eta orain bere proiektu propioa martxan jartzen ari da. Nik esnekin ingenieroa izaten, nituela gauza asko egin, nibanekin fabrika batean egongo nintzela, edo prozesuak optimizatzen, edo dana dalakoa. Arduan, beraiek esaten diatenean, alduala ingeniero bezala proiektuak eraman edo zerbaitekin ekindu, hasten naiz pentsatzen eta esaten, bale, jazta, aurkitu erni nahi nuena. Ikasleek urtebeteko finantzazioa eskuratu dezakete haien proiektuak aurrera eramateko. Proiektuak mamitsuagoak direnean, saiolan, enpresa eta berrikuntza zentroko adituekin harremanetan jartzen dituzte hurrengo fasera eraman ditzaten. Eta proiektu propiorik ez badute, inguruko startup batera bidaltzen dituzte ekintzailetzan eskarmentua bereganatu dezaten. Ikasleak bakarrik ez, unibertsitateko ikertzaileak ere ekintzaile bihurtu nahi dituzte orain. Zer egiten du eskolak bere ikerketa emaitzekin? Normalean
ez gea merkatura juten saltzeko, normalean ikerlariok eta irakasleok jarraitzen dugu ikerketarekin eta irakaskuntzarekin. Orduan duela 8 bat urte, baina bereziki azkeneko 4 urtetan eskolak erronka bat jarri du esaten duena. Guazen ikerketa emaitza guzti hauek merkaturatzea. Orduan, Asier egondan bezala bere proiektu propioa martxan jartzen ikasle bezala, ikerlariok ere ikerketa emaitzak har ditzazkegu eta merkaturatzen saiatzen. Eta hori da Recharge proiektuaren adibide bat. Unai Morales ingeniaritza mekanikoan doktorea da. Mondragon Unibertsitateko polimero eta konpositen taldeko ikertzailea izan zen, eta orain Recharge izeneko spin-offa jarri du abian. Hau, bere prototipoa da, trenen azpialdea harri txintxarrien eta izotzaren inpaktuetatik babesten duen pieza bat. Material elastikoak vibrazioak xurgatzen ditu eta konpositezko diskoek deformazioaren bidez xurgatzen dute kolpearen energia. Mondragon Unibertsitatearen gabe ezingo genuke aurrera eraman, know-howa eskolan datza eta gure atletik ditugun harreman guztietan eskolariren bidez errazago egin zaizkigu. Plataforma honek korrika egiteko zinta bat gogorarazten du, baina bere berezitasuna da norabide guztietan ibiltzeko aukera ematen duela. Ingurune virtualetan mugitzeko pentsatuta dago, oztopoekin talkarik egin gabe. Plataforma sortu duen startupa duela 5 urte jaio zen eta orain unibertsitateak antolatutako ekintzailetza lehiaketa bati esker mentoretza programa batean parte hartzen ari da. Han hecho un poco reflexionar sobre algunas ideas que teníamos, como plantear el gure ideien inguruan hausnartzera behartu gaituzte, negozioa planteatzeko moduaren inguruan. Elkarrelana oso erraza izaten ari da, enpresan lankide batzuk gehiago edukitzea bezala da. Egiten ari garenari buelta bat ematera behartzen gaituzte. Kontaktu mordoa eman dizkigute. Azken finean, unibertsitate bada, eta taldeko zein inguruko enpresekin dituen harremanak oso ondo etortzen zaizkigu. Laguntza hori behar dugu. Proiektu horiek guztiak gauzatzeko ikerketa lana egin behar izan dute, entseguak diseinatu, prototipoak eraiki. Orain produktuak industrializatu behar dituzte. Baina proiektu industrial bat aurrera eramatea ez da erronka makala, beste edozein proiekturi ekiteak baino inbertsio eta epe handiagoak eskatzen ditu. Orain arte baliabide falta baldipa genuzkan, ba adibidez robot handi bat prototipatzeko eta eskalatzeko leku eta baliabidea proposak ez neuzkalako, proiektuak denboran asko lusatzen ziren. Proiektuak asko lusatzen direnean merkatuak agian interesa galtzen du, inbertsoreek ere interesa galtzen dute. Lortzen baldin badugu, azelerazioa deitzen deguna, bizkortzi industriala, bai, hau da, unitatetik seriera urtebeten pasatzea eta urtebeten merkatuan eskalan saltzeko aukera ematea, proiektu gehiago eta hobeagoak egiko ditugu eta proiektuen arrakasta maila handitu egiten da. Azelerazio industrial horretan laguntzera dator irekin gunea. Ideia berriak eta teknologia berriak garatzea, ezinbestekoa baita euskal industria garai berrietara egokitu dadin eta ekonomiaren motorra izaten jarraitu dezan. Datorren astean, festa. Ez dugu jai hartuko ez, Elujarrek eta DPC kantolatzen duten On Zientzia bideoleiaketaren sari banaketa ekitaldian izango gara, eta irabazleen lanak ezagutu eta ikusteko aukera izango dugu. Gonbidatuta zaudete zuek ere, agur!